Bueno, a ver, hemen agertzen dira bi ariketa ba, problemen arteko eragetak edo lantzeko. Zatik jaurekoen arteko kenketa batuketa zatiketak eta azkenen honetan gehiago da simplifikatzeko zatiketa bat. Bueno, lehenengoan, betiko modan, orden konkretu batean egin behar dira pausua. Bale, lehenengo kasua da, lehenengo, ingo dugu, parentesi barruan dagoen kenketa. Kenketa hori egiten dugunean, dator zatiketa. Eta zatiketa da, zatiki hori, zati, hor parentesi barruko emaitza. Eta maieran, ingo dugu, bat, ken, ataratako. Bale? Hor naziko gara. Zena egiten dugu, hori kenketa. Bueno, zatikin arteko kenketa egiteko izendatzaile komuna egin behar dugu. Horretarako, polinomio biak, x² lau, eta x² bi x, deskomposatu behar dira, bien arteko mkt lortzeko. Beti, ez dago salgo espeni. Orduan, lehenengoan, bidekaua nabarmena da, x bi, x gehi bi. Hau, bidekadurak, segituan ikusi behar dituzue. Hau da, x² zenbaki bat, beti izango da x² erroa, bider x gehi erroa. Bale? Oso importantea da, ohitura hartzea, bista ikusmena hola lantzeko, bai? Gero, beste honetan, daukago biderki komuna isa, da, isaken bi. Bale? Orduan, zein da, bi hauen arteko mkt? Mkt, da, isa, bidar isaken bi, bidar isa gehi bi. Hori da izan zene komuna. Ados? Horren nengo dugu ametik. Berdin, biekutan, eh? Bat, ken, bi, zati, x gehi bi. Zati, parentesias. Behian, x, bider x ken bi, bider x gehi bi. Oso. Eta goian, izan zene honetan, egon da, hause, eta mkt, hauze gehitu dugu emekate lortzeko, beraz goikua bider izain behar dugu. Ken, eta ken hau, jungo da, goian ipini behar dugun guztiarekin. Ba, parentesis bat bada, zozer bada, parentesartean ipini behar dugu. Eh? Beko izendatzailean dagoena, izan da, hau, eta ona llegatzeko, x gehi bi gehitu dugu. Beraz, goikua bider x gehi bi ingo dugu. Bale? Ondo. Berdin. Zertifikatu, bat, ken, bi, zati, x, gehi, bi, zati. Eta lehen, zatik etonetan, x, bider, x, ken, bi, bider, x, gehi, bi. Eta goiko ere egeta egingo dugu. Eia, parentesi handi hori, hause, aldugu kendu. Ezeko da, bi, isa, ken, isa, isa, eta ken, bi. Habe? Bi, isa, ken, isa, ken, bi, da, isa, ken, bi. Bale? Bale, orduan. Izaken bi eta izaken bi aldugu simplifikatu. Hemen goian geratzen da bat. Eta daukagu. Bat, ken, bi, zati, iza gehi bi, zati, bat, zati, iza, bider, iza gehi bi. Zatik eta hori ingo dugu. Eta geratzen da. Bat, ken, eta zengo da. Bi, bider isa, bider isa gehi bi, hauze, honekin bider duta, zati, hau, bider hau, zati isa gehi bi. Hau ere simplifikatu aldugu. Bale? Isa gehi bi, isa gehi bi az, simplifikatu. Orduan, kopetu dut ondo ez, bale. Orduan, zer geratu da? Bat, ken, bi isa. Eta listo. Hemen ez da egin behar batuketarik ere izan zede komunik, ez ez ez. Horrein, be ingo dugu. Kaso honetan, egingo duguna izango da, jutea deskomposatzen plurinomio bakoitza. Bale? Lehenengoa, bidegai komuna tarata, isa bider, isa gehi bi.
Vale? Hemen behian dagoena, ez bakarra konturatzen bidekaduren amarnu bat dala, inbiar dugu, bigarra mailako formularekin. Konturatzen bagarra, ipiniko dugu, izaken bi, berbi. Egiten badugu berdin zero, izaren badio izango da bakarra. Izango da bi plus minus zero zati, bueno, lau zati bi. Izango da, bale? Beraz, enboten dugu bi. Soluzio bakarra. Soluzio bakarra bada, bi ordenekoa berbi ekime daukago da. Hori da, metodoa jakiteko bidekadura nabarmena dela. Soluzio bakar bat dakonean berdin zero eginez. Goikuan, berriro, isa faktore komuna, da, isa berbi, isa, kenbi, eta oneri, bigarra mailako formula aplikatuko behar diogu gero, bale, jarraitzeko. Eta izendatzailean, ba, bi bat faktore komuna, eta isa karratu ken lau. Gogoratu, hauze, ikusi dugula dela, x kenbi, bider x gehi bi, bale? Baina lehenengo, hau deskonpozitu behar dugu. X karratu gehiesi isa kenbi berdin 0 eginez, isa dela minus bat, plus minus, erro, bat, gehi sortzi, zati bi, da, minus bat, plus minus iru, zati bi, eta horretan dira, bat eta minus bi. Vale? Horrek zen hau, hau ze dela, isa gehi bi, zati isa kenbi berbi, zati, isa bider, isa ken bat, bider, isa ken minus bi, da, gehi bi. Zati, bi bider, isa ken bi, isa gehi bi. Bale? Isa gehi bi eta isa gehi bi aldugu simplifikatu. Bale? Eta orain nengo dugu. Hau, honeaz bidertu. Isa, bider, isa gehi bi. Bider bi, bider izaken bi. Zati, bo, zara letra, eh? Eta gero, izaken bi berbi, bider isa, bider izaken bat. Isa, izarekin simplifikatu, izaken bi karratua simplifikatu, eta geratzen da. Bi, bider isa gehi bi, zati, izaken bi, izaken bat. Eta desango zen, azkenengoaren erantzuna.